arratsaldeon, ongi etorri. Aurten be, gure DBH lehenengo mailako ikasliek antzeslan ederra prestatu dabe. Honen atzian ikaragarrizko lana dago, orduan bai eskatuko dotzuegu mesedez isiltasuna eta baten mobilak arri badau itzalita mesedez. Aurten izpide izango ditugu emakumeak ikusezin egin dituen historia eta horren aurrean genero arkeologia. Disfrutau! Arriaren mintzoa, Huilamaia Patxka, duela 9.000 urte, paleolitoa. Gizakia naturan zeuden baliabideak erabiliz bizi zen, eiza eta bilketa. Talde txikietan bizi ziren, eta nomadak ziren. Talde txikiak zirenez gero, denek denetarik egiten zuten. Eizatu, fruituak bildu, harriak landu, larbak prestatu, bizirauteko elkarren beharra zuten. Mamuta, horrela nego egin genezake, jana eta larrua. Ez keparta leku mamutak harrapatzeko, aizu, mendianak aukera izan ditzake, baina hemen ez. Bizonte larrua ez dugu potere gaizke izu, azkenka bakotzak izan diretan. Tira, lan banaketa, nik zua presatuko du, eta guari, zuk biltzen dituzu nostori erabiliko ditu janaria ontzeko. Bai, oraintxe karriko ditu gehiago, baina gero lagunduko zua pizten. Atzo ez nuen asmatuta. Lazai, denok gaude elgarri jarri laguntzeko du. Ni gaurren noa izara. Gori kostuak bildu bitartean, nik frituak bilduko ditut. Esan sortea ez balego, zoz izango dugu ahora eramateko. Ixo, entzun! Horeina! Erekar ondoa! Lantza! Manaldo! Ez zegoen ez ahulik ez da indartsurik. Bizirauteko guztiak ziren beharrezkoak, baina gerora historiak ahots batzuk etxearazi zituen.
Nork idatzi du historia? Begirada bakarra islatzen duen historia alda? Londresen gaude orain, Sir Arthur Evans arkeologo, antropologo eta filosofoaren bulegoan. Promozio berriko ikasleekin, historia aurreraren inguruan hitz egiten ari da. Ez dago emakumerik ikasleen artean. Bulego honetan emakume bakarra dago, Mari Ontzeia. Eta noski. Garai hartan gizonezkoak izatu zuten, eta emakumezkoek biltzaile rola hartzen zuten. Zer duzu orain ere? Hitz egiteko baimena, Sir Arthur? Baimena eman edo ez, hitz egingo duzu, beraz, aurrera. Gizonak izan emakumeak biltzaile? Zertan oinarritzen gara hori ondoren izatzeko? Indarra eta ausardia. Tamaina, abiadura. Indarra, tamaina, abiadura, ausardia? Zer izatuko zuten? Mamuta, lebe nabarra, esanteak. Sir Arthur, zuzen nazazu oker esaten badu. Paleolito garaian klima ikaragarria zen. Horren ondorioz eta egokitzeko animaliak handiagoak, sendoagoak eta ihetsuagoak ziren. Zenbat neurtuko zuen mamut batek? 4 eta 6 metro artean eta 4.000 kilo bat azuzte. Ikaragarria! Sir Arthur eta beste guztiok. Halako animali baten aurrean, gizon edo emakume izan, ze abantaila real dago. Mesedez. Eta beste behin, gure Marik pentsamendu kritikoa piztu du. Egia da talde txikietan bizi zirela. Beraz, ondorioztatu genezake eiza naiz bilketa lanak konpartituak izango zirela talde lanen egiteko zereginak. Baldintza horietan bizirauteko zeregin guztiak izango ziren ezinbestekoak. Ikasteok, gaur esko ikasi duzuelako. Ikasteko galderak egin behar dira. Eta hipotesiak formulatzen dira ondoren. Atxen handia lagunak. Gaurko hauek ere, asko zuten ikasteko hartu. Gaurko nere ikuspuntu bikaina txertatu duzu. Mila esker manu. Batzuetan, egia hautsa izen isila da. Eta garbitzaile batek ere historia astintzen du. Pentsamendu kritikoa! Kantabrian gaude, El Castillo izeneko kobazulo batean. Duela 40.000 urteko eskumarkak daude bertan. Eta zientzialariak diote eskubietako asko emakumenak direla. Labarartea ere aztertu beharreko gaia da. Nork eta nola ondorioztatu zuen historia aurreko artista guztiak gizonak zirela. El Castilloko kobazuloko eskuak kontrako evidentzia dira, eta ez dira bakarrak.
armailen koiparekin nahaztu eta gero putz egiten dugu horma. Kolorea horma geratzen da, gure eskuaren itzala bezala. Baina, zergatik margotzen ditugu gure eskuak? Ez alda hobe eizara joatera edo fruitoa biltzea? Ez hasteko nor garen, ez hasteko hemen geundela. Agian norbaitek gure eskumarkak ikusi eta galdetuko du. Nor ziren aurten? Atzo haranean orain bat ikusi genuen. Urjauzean hartu dago, eta animariak zarri joaten dira urerarera. Horregatik etore gara ona, ezta? Aspertuta nago beti albo batera eta bestera janaren bila. Bai, hemen badago urrak aragia eta babesa. Negua gogorra da, baina hemen mola gaitezke. Nik erlan margotuko ditut. Aurten ez du bakut erlantzari, eta falta mota dut. Amak beti aurkiten zituen, trebea zen erlekin. Erleak baino, nik nahiago nuke beste tipiko batzuk aurkitu. Gehiago izan da eta lantaldean asko sobeto modetuko ginateke. Gainera, kobazulo hontan denok gabetzeko lekua dago. Koloreak prestatzen eta zuek bizketan. Kobasolaren sarrerak, aitzaren azpian, kilometro gorri gehiago dago. Beharko dugulakoan nago. Horma hauek gure historiaz kontatu behar badituzte gure eskuen bidez, nola eta zer izaten dugun ere marraztu beharko dugu gure bizimodua. Ulertu duzu, harriak gure ordez hitz egingo dute. Nik sua marraztuko dut, eta gure tribua haren inguruan. Nik horrenen margotuko ditut. Edo biztanteak, edo biak! Nahiko artista ikusten dut hemen. Nik hobe zua egingo dut, gauean hotz egingo du eta. Labar artea esen gizonen kontua. Hala dio harriaren mintzoak. daude industrieta batean, handetatu mendietan, Uramaia pasa itxainko parajean. Lur zaharra astintzeari dira arkeologoak.
Garbi dago, historia kontatzen sortu diren rol-banaketak eta estereotipoak interesatuak izan diren. Evidentzia zientifiko gabe. Evidentzia hau da, evidentzia Kastilloko eskumarkak dira. Lur azpian doleta ere, aurreraro edatzeraro eri agertu egiten da. Historiaren hautsaz ezkutatzako eria, berriro anazaltzen. Gaur egun, arkeologo eta historialari berriek galdera berriak egiten dituzte. Ez da nahiko aztarnak aurkitza. Aztarnak interpretatu egiten dira. Eta nork interpretatzen ditu? Bat bi, entzutea, bat bi. Arratsaldeon guztioi, eta eskerrik asko hona etortzeatik. Gaurko ponentzian, gai zirraragarri bat jorratuko dugu. Nola eragin duen genero ikuspegiak historia kontatzeko moduan. Zientziak objektiboa izan behar duela esaten digute, baina ze gertatzen da begira hori maskulinoa bada? Kaixo, ni arkeologoa naiz, eta beti saiatu izan naiz datuetan oinarritzen. Harriek, hezurrek eta tresnek ez dute generorik. Hori egia da, baina interpretazioak bai. Adibidez, ehiztariaren irudi klasikoa har dezagun. Mila aldiz ikusi dugu irudi hau, ezta? Gizonak ehizatzen eta emakumeak haurrak zaintzen. Bai, baina aurkitu izan dira ere hilobi batzuk non emakumeak ere ehizako tresnekin lurperatuta dauden. Horrek esan nahi du, agian, emakumeak ere eizan ibili zirela, baina hori ez digute irakatsi. Baina horiek ez aldira salbuespenak? Ez, araua bera da aldatzen ari dena. Zientzia ez da estatikoa. Ikuspegi berriak behar ditu. Eta orain arteko kontakizunak gizonaren historia izan dira. Eta ez gizarteriaren historia. Oso ondo esan da, eta irudiek ere pisu handia dute, ezta? Bai, begira irudi hau. Urte askotan esan da, irudi hau emakumearen ugalkortasunaren irudia dela. Baina agian autoirudi bada edo arte abstraktu bat bere buruari egin dena. Zergaitik esan izan dugu irudi hau beti emakume jainkosa dela. Gizonek interpretatu zutelako. Bai, eta hori hizkuntzan ere gertatzen da. Historia liburuetan esaten da. Gizonak zoaren aurkikuntza egin zuen, gizonak nekazaritza garatu zuen, gizona eta gizona. Eta emakumeak desagertuta. Gizona diotenean, gizakia esan nahi dutela egia da, baina gure buruan gizon bat agertzen da, ez emakume bat.
Ados, hori egia da, nik neu testu zaretan hori erabili izan dut oharkabean. Ikuspegi feministak ez ditu evidentziak aldatu behar, gure galdera dira aldatu behar direnak. Hori da gakoa, galdera ezberdinak egitea. Zergatik pentsatu emakumeak ezin zutela izan parte hartu edo tresna sortu? Edo zergatik pentsatu artea gizonezkoen lana zela, non emakumeak ere ehundura, koloreak eta simboloak erabiltzen zituztenean? Eta horrela, ikusezinak izan dira, historiak ez dira hotxa eman. Androzentismoa lagunak, eta horren aurrean genero arkeologia ezinbestekoa da. Bai, hori da. Hori da gaur hemen egoteko arrazoia. Iragana ez da aldatuko, baina nola kontatzen dugun bai. Arkeologia ez da neutroa, gizartearen ispilua, eta ispilu hori garbitu behar dugu. Orain arte eskutuan egon diren aurpegiak ikusten. Iragana berri daztea ez da gezurra esatea, egia bilatzea da. Eta hori da gaurko mezua. Eskerrik asko guztioi, eta gogoratu. Historiak ez ditu ahotsa galtzen, baina askotan ahots batzuk ez dira entzunak izan. Historia ez da iragana, historia gaur idazten da, gure begiradarekin. Zumaian gaude, DBH bateko ikasleak musika gelan daude. Azaroaren 25-erako abesti berezia sortzen ari dira. Gaur, soilen artean, historia berri bat hasten da. Ez liburuetan, ez harrietan, gure eta zuen ahotsetan baizik. Aizue, hau oso ondo doa, antzeslana abestia sekulakoa izango da, baina abestiarentzat izen igual duzue? Bai, ahotsak batuz. Indarkeria matxistaren aurka denok bat egiten dugulako. Tristere bada, 2025ean emakumeen aurkako indarkeria salatu beharra ere. Bai, kristea da. Hori da, gu gauzak aldatu nahi ditugu, baina gure hitzekin, ekintzekin eta musikarekin. Abestien sartu hau, eraso matxistak kanpora, indartsua da, oiuka besteko modukoa. Eta nik hau ere gehituko nioke, emakumeak alduntzen gizartea sendotzen, errima polita dauka. Benga, guazen, entxegu bat egin dezagun. Bateria, pianoa, benga ba, bat, bi, 3, 4, Ahotsak batuz oiua sortzen aizitasuna apurtzen bedura usatzen du. Ez gara isilduko ez gaude, gure ahotsak dira indarkeria. Emakumeak alduntzen gizartea sendotzen, indarkeriarik gabe mundua eraikitzen. Ez dugu atzera pausorik emango, bihurtzat dira gorrokaren bandera. hau ondo doa,
beroa. Historia ez da irakurtzen, historia kantatzen dugu. Bikain, ederra da zuen mezua. Goazen, entxegu bat egin dezagun, baina orain denok batera. Dantzariak sartu. Venga, preparau. Bateria, pianoa, venga, bat, bi, 3, 4. Ahotsak batuz, bihotzak dantzan, berdintasuna gure kantan. Ez gara isilduko ez dago errepirik, guretzat dira mundu berria. Ahotsak, ahotsak, ahotsak bat. Eskerrik asko denok etortzeatik ikuste antzerkia eta. Ez ahaztu gure mezua, harriaren mintzoa.